Joseph Lettermanen showa. Gaur guekin pelgriz dugu itxasoak zerkatu, ibaiak igerian pasa eta kakare jango lukena ogitartian sartuta. Ongi etorria Bell Games! Gabon, Bell! Ezaguna zaitugu batipat, superbientzia arloan, nola jaten ezun ikusita, ez da, zuaitzan aztalakin ikusit ditugu bokailo bat egiten, basorde mokordo bat barruan sartuta, beste batean, elurra zure bizkarrian hartu eta jetilangatik eskapoka. Zer daukazu esateko horri inguruan? Prestatuta dago, jendia harrituta uzten dek, baina zure iritzia jakin nahi nuke. Nahiko sinesgarritasun gutxi duelako. Gehiagik itzaiten dut, Josep. Argi dauna da nik kaletikan mokordo bat aurkituzko olako dimentsitakoa, azkenian nozila ez dela, ez? Nik kaletikan aurkitzen mani badut, jaten mani badut, kamarakin grabatu eta programa bat egiten dut. Besterik ez. Hemen naho, oian erdian, Inaziokin, ne kamara laguntzailea. Eta, bere onduan, Jose Leon, ahortxe, mikrofonoakin, dotore asko. Eta, kaskurrio, arbolan atzian kanpaia ematen. Eta, Luis Angel jende arrarua. Onduan daukagu putako personaje hau asensio dugu. Honek launtzen dit, musian, pareja berdenian eta bestela programako zikinki guztiak ekartzen. Zer dakak izateko? Nire akusizio. Putako mia zer dakatu jateko, esaiak. Nik atza paella janin esaltzeko eta, hainin kakamokordo behar eta esan nino. Hau zeatik motako baleti bera eta papel albaren bildu nien eta geosio jarrikoin. Basurde kaka izango balida bezala eta, izorrei, hammer bali baik. Nahi gutxi hona entzaiate. Eta hausete, karrazoia zeatikan nik ez duten oian erdian egon da fruta pixka jaten, ontxo batzuk, auskalo, beste ze, beti gauzazak nazka harriak. Putako miaiz. Kendu aialkin ja. Bestalde komentatu nahi nizun, 2/2 botatzen dizkiokela asuntua, ezta? Jose, badakik ni akziodun gizonan akela eta horri biltzen akela herrikiroletan, fardoak, txingak, denetik aniteit, askoan egitzenak, hoi dena txoakei galanta ditugu nintzako. Katzakamara honia esan dit, mekauen dio. Zulo puta ontatik saltuiteko, atzeko burusoiak, enak hemendi botako ez da erotutare, ez da patiarrean dare. Hortxe gehatuko txuk. Kamen, ez tekela botako? Hitzai, botai, hostia! Bota! Katxera inakela, mekamen, enak horti botako, hostia! Enakela horti botako, urrutik etze. Oie beste jantzako bigarren rapa, ekin! Superbientzia arloan oso garantzitsua kolako zulotan ibiltzia ez, metro terdi ondan, kontu zibiliar zeo, bestela esgintzen bat, biatzen bat okartu, zeo zein goiago, liona ondo heldu, eta poliki... Egia esateko mundiala ez, nola lortzetxo, kolako gauza jatia eta bizik atetzia hortikan. Nahi trukuak, zeo ze jaten aina genian, gaztata eta eharrasku bat dela betxatzia, oidek honen azken batien. Ikusi makusi zer ikusi, hementxe arpuska dotore bat. Hau jan berrantziak, Hau, ez den membrilloa. Beste tomat bat Gazta tartagin jateko. Me cago en la puta. Hau, netxeko txekorra mina ondilloak. Ikuste aldezue, nik egozti jango, ez da erotutare. Hamburgers ba! Janingoi ba. Zeo kristo dekau. Hau gazta tarta. Dios! Jangonik beste bat. Porjolo. Hartzak eskopeta eta maiak tiro bat kupetan ardi erdilen. Mesez.